Arratsaldeon lagunak eta ongi etorri iparraldean bertan ekimenaren barnean antolatu den hitzordu honetarat, Ipar Euskal Herriko Euskal Kultur Erakundeak eta Koldo Mitxelenak antolatuta. Iparraldea, hegoaldea, hain hurbil eta hain urrun, eta horretaz mintzatzeko hiru gonbidatu, Maialen Lujanbio, bertsolaria eta txapelduna. Arratsaldeon. Arratsaldeon danoi. Xabier Mendiguren, uzta aberatsa sortzen ari den idazlea, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon. Eta Mikel Marquez musikaria eta kantaria, ongi etorri zuri ere. Berdin, arratsaldeon. Gure arteko solasaldi hasi baino lehen, Joxan Lizarribar gogoratu nahi genuke Berriako presidentea atzo hil zen eta kolpelatza izan da euskalgintzarentzat, euskarazari eta bizigarenentzat. Hil eta bihar egingo da hemen Donostian eta toki askotan minutu bateko isilunea egiten da horrelakoetan. Baina isildu baino agurra, agur eta ore, Joxan langile nekaezina Irribarretxuari, agur, ore eta txalo ere bai, nik uste. Isilunerik beraz ez dugu egingo, omenaldi ederrena dudarik gabe, euskaraz aritzea baita, euskaraz bertsotan, euskaraz kantatzen, euskaraz idazten edo euskaraz informatzen eta ez baitakigu besterik egiten, horretan segituko dugu, Joxan lagunak gustukoa izango bailuke dudarik gabe. Eta hemen taula gainean ariko gara solasean, mainan bukaeran ere norbaitek nahi izango balu hitza hartu, zuek ere galderak egiteko aukera izango duzuen. Eta lehenik eta behin, hiruak gipuzkoarrak zarete, iparraldean beraz, iparraldea ondo-ondoan dago zuen herrietatik, Maialenekin hasteko. Zen izan zen Ipar Euskal Herriarekin, nola izan zenuen lehen harremana, noiz eta nolako oroitzapena duzu oraindik? Bueno, zehazki esaten zaila da, ezta? Iparraldearen ideia hori eta realitate hori noiz gure buruetan sartzen den ohartuta zertaz ari geran hizketan, ezta? Bertsolaritzaren munduak eraman hau noskini nagusiki iparraldera eta iparraldea ezagutzera hemen ere, ezta? Nik uste iparraldearekiko lehen harremana bertsoetatik eta kantuetatik jaso izango nuela, ezta? Bertso eskolan eta ikastolan. Bertso eskolatan eta bertsolaritzan dabilen edozin personak zerbaitekiko gustua, zaletasuna eta interesa baldin badauka, hizkuntzarekiko da, ezta? Eta hizkuntzaren barrenean bereziki adibidez euskalkiekiko, ezta? Eta horrez gain, kantuarekiko edo doinuekiko edo bersotan gure elementu fundamentalak horiek dira, ez? Kantua eta hitza. Eta horregatik, iparraldeko, Xiberuko edo Benafarro eta Lapurdiko berso zaharrak jasotzea, guretzat berso eskolan bazan zerbait berezia euskalkiagatik, mundu nolabait misteriotsu bat edo sugeritzen zutelako, hitz ez ezagun asko, hitz berri asko, deszifratzera jolasten ginen ideiak eta hitzak, eta horrez gain, iparraldean bereziki, hain aberatsa den doinutegia, ezta? Doinutegi hori ere, guretzat altxorra izugarria zen, eta saiatzen ginen berso eskolan, bersoak ikasten eta bersoen doinu horiek ikasten, etxaun bakoxerekin hasita, ezta? Orduan, gure lehenengo harremana edo gure lehenengo maitemintzea, berso eskolan ibili geran jendearen oroa, nik uste, hortik etorri dela, ez? Berso zaharretatik eta berso kantu, Euskal Herriko kantariek kantu bihurtu dituzten berso ezagun horietatik, ezta? Hori izan liteke gure lehen lotura. Hori beraz, Maialeni dagokionez, eta dakit, Mikel? Nik lehen oroitzapena askozaz ere zehagoa dut. Oroitzen dut nola joaten ginen dentistaren gana Hendaiara. Hori zen, iparraldeekin izan genuen lehendabiziko lotura, ez? Baina, horrekin konturatzen zinean gauza askotaz, ez? Zuk 5, 6, 7 urte zen dituen, eta
aginak konpontzea iparraldera, eta bide batez, anaiarentzat galtza Levi's markako galtzak ekartzen genituen, hauts esnea ekartzen zuen gure amak, urarekin egiten zen, hautsaekin egiten zen esne hori, eta hori da lehen oroitzapena. Serio hitz egin da eta pixka bat neureari dagokionez eta kantagintzari dagokionez, egia da gure amonaren etxean bazirela 2 single txiki, hola ikurriña bat, gitarra baten forman sartua zutenak, horiek ziren Michel Labegerik egindako lehendabiziko 2 single haiek, eta haiek Benito eta Laboa eta Lete eta hoienekin batera, gure amonaren etxean errosaioa errezatu ondoren, haiek jartzen ziren itzulika, ez? Eta hor kantuaren eta munduarekin lehendabiziko oroitzapenak. Bestetik, etortzen ziren tximaluze batzuk gure herriko plazara, ia urtero, eta bateko zuen nola zigarrotxa bat beti, hola alban kantatzen zuen bitartean, eta horiek ziren minxoriak, eta Niko Etxart kantuan, ez? Eta horren zuten genituen lehenengo aldiz, plazan, eperrak eta euskal rock and roll eta holako kantuak. Eta kantagintzaren munduak eraman gintun geu ere lehendabizi iparraldera, ja kantari bezala, ez? Eta orduan konturatu ginen, ze garrantzi izan duen kantagintzarentzat iparraldeak, ez? Maialenek pixka bat aipatu ditu, eta etxaun eta beste etxaun eta hoietaz gain, gerora konturatzen zara, lore jokoak nola egin ziren lehendabizian eta gero ona etorri ziren, halako berpizkunde bat, kantu tradizionalean ze garrantzi izan duen iparraldeak, roka, euskal hegoaldera, roka, errobi eta Niko Etxart eta hauen bidez nola etorri zen onuntz, eta beste hainbat esparrutan ze garrantzi izan duen iparraldeak musikaren munduan guretzat, ez? Eta oraindik ere baduen eta beti den guk begiratzen dugun zera bat, ez? Ispilu bat, azkenean, ez? Elkar begiratzen baitu. Mingarria izan da beraz zure lehen harremana dentistarekin. Baina anestesiakin izaten. Bai, bueno, ez da gaizke. Espero dut, Xavier, zure lehen harremana goxoagoa edo atxekinagoa izatea erosketak eginez behar bada, edo? Ez, nik txikian nintzela, nik Oierrikoa naiz, eta izeba batzuk banituen Hondarribian bizi zirenak, eta uda batzutan umean nintzela ara joan, eta nik begiratzen dut beste aldera. Baina nik guztiz ez jakina nintzen, eta ez nik iparralderik bazenik ere, eta orduan niri esan azidaten han ikusten zana Frantzia zala. Eta han ikusten nuen gaztelu bat, abadiarena, baina nik ikusten nuen ura Napoleonen gaztelua, imaginatzen duen, ezta? Gero, beranduxiago, 14 urte nitula, ez dakit nolabaiteko kontzientzia hartze bat izan nuen, eta informazio, orduan txezan, 78 eta hemen politikan gauzak aldatzen ari ziren, eta hasi ginen entzuten, errobi, langilearen amarmanamenduak, telebista, eta orduan oso Danielek idatziak direnak, bideo batez esan da, eta Pantxoa eta Peioren kanta, Telesforo Montzonenak zirenak, eta olakoak, ezta? Eta, orduan, bazala, banekin, baina benetako harremana eta muga gurutzatzea eta jendea ezagutzea niretzat etorri izan beranduago, igual 21 urte nituela edo hasi nintzenean idazten, eta gogoratzen naiz nik idatzi nuen lehenbiziko saria o lehenbiziko sarietako bat izan zen, antzerki bat idatzi nuen eta bidali nuen Euskal Antzerki Taldeen Biltzarrak antolatzen zuen sariketa batera. Eman zidaten saria exeku, beste nik uste dut Daniel Landartek eta Pantxo Etxegoienek idatzitako beste lan batekin batera, edo ez dakit nola izan zen zehazki. Baina kontua da, aitzaki horrekin, joan nintzela eletara, eta orduan niretzat oso zorionekoa izan zen, ez bakarrik muga gurutzatzea, baizik, eta bertako jendearekin egotea, eta bertako jende interesgarria ezagutu ahal izatea, eta haiekin mai baten inguruan eta bazkaltzea, eta geroztik sortea izan dut baita ere, lanean hasi nintzela hegoaldean eta iparraldean bietan dagoen enpresa batean, Elkar Argitaletxean, eta segitu dut harremana izaten, batetik idazleekin, ezagutu ditut kantariak, ezagutu dut antzerkiko jendea,
ezagutu du baita ere, intelektuala izan gabe, bertako langileak, ezta, eta horrek laguntzen dizu bertako errealitatea hobeto ulertzen eta bertako jendea estimatzen. Maialen, euskalkiak aipatu dituzu lehen hitza hartzean. Euskalkiak nola sentitzen dituzu? Egia da, iparraldean euskara bizia den tokietan euskalkiak erabiltzen dituztela, Lapurdi Barnekaldean, Baxe Nafarroan, Xiberoko zenbat tokitan. Euskalkia, zer da, azkenean euskara da, benan mugatzen du ulermena edo harremana egiteko, edo nola bizi izan duzu? Hasieran hasteko, hasieran baita zailena, nolaz bait? Bai, uste Imanol Lazkano bertsolariak esaten zuela euskara batuaren lehenbiziko asmatzaileak bertsolariak izan zirela, ezta? Eta bertsolariak izan zirela, zergatik, premiagatik, ezta? Bertsolariaren helburua azkenean dalako entzuleak ulertu dezan berak esaten duena, ez? Orduan bertsolariak bere hizkuntza moduan kantatzen du normalki, adatza bere hizkuntza, bere euskalkia, bere hizkuntza modua du, baina joandako lekuan beti saiatzen da moldatzen, jendeak ulertu dezan edo ebitatzen ulertzeko zailak izan ditezken hitzak, ezta? Eta Imanol Lazkanok zentzu hortan esaten zuen bertsolariak izan ziala euskara batua praktikoki lehenengo asmatu zutenak, ez? Hau broma da, baina azaltzeko modua da, azkenean joandako lekura egokitzearen artista izan behar duela bertsolariak, ez da. Eta zentzu hortan, nik ez iparraldea Bizkaitik bereizten, ez? Badirudi askotan iparraldeari buruz hitz egiten degula eta iparraldea ere hartzen degula olako osotasun bat eta bakarra bezala, ez? Eta iparraldearen barruan ere, noski euskalki desberdina daude, eremu desberdinak, jende hiritarragoa, barnekoa, hangoa, hemengoa. Orduan pixkat, arriskutsua ere bada berez planteamentuz, nahi bada hitzaldi hau, tertulia hau bera, ez? Iparraldea osotasun bezala hartzeak ere, eta sujetu bezala hartzeak pixka bat arrotz bilakatzen du, ezta? Distantzi bat jarrazten digu iparraldea den horrekiko, ezta? Eta, nik zorionez batez ere hasieran eta praktikan ez dut bizitu izan iparraldera pasatze hori edo iparraldeko bertsolariekin. Gu bertso eskolan eta eskolarteko txapelketetan iparraldeko eta hegoaldeko bertsolariak nahasia nahitzen ginen eta bizkaitar batekin sentitu nezaken distantzia berbera sentitzen nuen iparraldeko jendearekin, ez? Gero egia da gaur egun eta, hontaz hitz egin dezakegu aurrerago, ezta? Egia da, iparraldera joateak gaur egun bertso saio bat egitera, beste konotazio batzuk dauzkala. Zergatik, ez hainbeste hizkuntzagatik, gehiago mundu erreferentzialagatik, ezta? Bertako situazio soziopolitikoa, bada ez degulako edo nik ez dedalako ezagutzen, hegoalde deitzen diogun horretakoa beste, ez? Politika frantsesak, politikari frantsesak, izate bateako, lurralde egiturak dena aldatzen da. Mundu referentziala aldatzen da, telebistan ezaguna dan jendea aldatzen da, telebistako programan izenak, han famatua dan jendea. Hainbeste mundu referentzial hori dena da aldatzen dena. Eta komunikazioan zailtasunak hortik sortzen dira gehiago, ez hainbeste hizkuntza aldetik, ez? Hegoaldean gure referentziak askotan Espainiarrak dira, espainolak dira, gu hain barneratuta dauzkagu, askotan ez gehala kontuatzen, ez da, baina hor bain notatzen da iparraldeko saltoa, ez da. Mundu referentzial hori behar bezin ondo kontrolatzen ez dezula, ezagutzen ez dezula, jabetzen zeanean, ez da. Baina ez hainbeste hizkuntza aldetik noski, Bizkaira joatean ere, edo Nafarroko Baztanera joatean esate bateako, bilatu ditzakezu distantziatxo horiek oso interesanteak dianak ez entzuten da, ez da, kutxora ere. Bertsolariak beraz euskara batuaren lehen egileak eta musikariak ere bai, ze musikak batu egin du, bereizi beharrean ere elkartzeaz hitz eginen dugu gaur, baina musikak egin du, zuk ala sentitzen duzu? Bai, nik dudari gabe bertsolari bezala sentitzen dut kantariok osatzen dugula familia orokor bat, maila hortan, eta ez dula hainbeste inporta, ez dakit, zornotzakoa den kantaria edo baigorrikoa. Baditugu, elkartzen garenean eta kantatzen dugunean, baditugu erreferentzia eman komunak,
eta ez dago alderik. Oso tribu berekoak gara, naiz eta egia den, marko referentziala askotan desberdina den, eta nik François Hardyren kantu bat kantatzen baldin badut Bizkaian, ez du jendeak ezagutuko, han bai, eta nik kantatzen badut El Tractor Amarillo, zean, urdin arben, agian ez dute ezagutuko referentzia hori, ez? Baina bai, Euskal Kantagintzan zorionez, agian hola etorri zaigulako gure generazioari behintzat, ez dok amairuko hoiek, hemen hegoaldetik abiatuta beti kantatu izan dituztelako agian iparraldeko kantu tradizionalak, eta diskoetan, eta beti heldu zaizkigulako, bai etxaun baten eta bai bestearen kantuak, eta berdin Ramon Martikorena kantuan, eta Anje, eta Niko, eta kantari Pantxo eta Pello, eta eukere aipatu dituken hoiek, ez da? Hoiek danak heldu zaizkigulako gure errepertorioa ere bada hori guztia, ez? Eta Baionako Suprefeta badakigu badela, eta Suprefeta dula izena, ez, kantu baten bidez, eta mila gauza, ez? Hor bai sentitzen dut nik euskalkiak gainditzen direla, ze musikak, kantuak berak badu hizkuntza orokor bat, Euskal Herri osoa hartzen duena, eta denoi balio diguna, eta denok sentitzen garena zera berean, ez? Hartalde berean, nola esateko, ez? Egia da, musikak eta euskarazko kantuak mugak hautsi dituela, ze entzuten delarik norbait euskaraz kantatzen, ez da gehiago ikusten Gipuzkoarra, Bizkaitarra den, eta musikan gehien bat hori izan da, anekdota bat edo bada, 80ko hamarkadan, kotak ezartzen hasi ziren Frantziako irratietan frantsesa sustatzeko, eta guk Baionako euskal irratietan zalantza izan genuen Salvadorren eriotzean kantuarekin. Ze Xabier Leteren diska ematen genuen hori atzerriko kantua zen, eta Ramon Martikorena ematen genuenean, Frantziako kota betetzen ari ginen. Eta azkenean irrati txikientzat edo moldatu zuten legea, eta lasaiago ibili ginen bainan egia da, holako kontu asko izan dela. Eta literaturarekin segitzeko, Xabier, ez dakit, ze karpen edo balio du han egiten denak edo zuen hemengo sorkuntza edo elikatzeko edo nola ikusten duzu? Nik uste, barka, desberdina dela idazleen maila eta irakurleena. Hau da, esan nahi dut, ni gogoratzen naiz ikasle hasi nintzenean unibertsitatean, iparraldeko euskalkiekin lehenbiziko harremanetako bat izan nuen liburua oroitzen dut osongi, zen zen, bi zaindu eskualdunen bizia, San Ignacio Loiolakoarena eta San Francisco Xabierrekoarena. Francisco Lapitz izeneko batena 19. mendeko liburu bat, eta benetan zoragarria dana, zainduen bizitza izatea zaparte. Eta, niri gustatzen zait, besteen hizkerak entzutea, ezagutzea, ikastea, baina egia da, eta ezin da ukatu, iparraldeko idazleen gauzak oso gutxi irakurtzen direla hegoaldean, eta bakoitzak bere esparruko eta hurbileko idazleak irakurtzeko ohitura gehiago duela, ezta? Iparraldean euskal liburuak irakurtzeko ohitura ez da hain zabaldua eta gehien bat bertako. Orduan, etena nik uste badagoela eta neurri batean, eta hau da, ari gara ematen ikuspegi baikor bat, eta nik uste tokatzen dela eta eman behar dela ikuspegi baikorra, baina dena ez da zoragarria. Mentalki mugak funtzionatzen du, eta badira, ez dakit, nola esango nuke, esi bat dago zenbait kasutan, ezta? Eta horrek gero hainbat ondorio ditu, onak, txarrak, erdipurdikoak, Eta zure irudikoan aski idazten da, aski publikatzen da, nola ikusten duzu? Ez dakit, zeren ez da erresa esaten gutxi edo asko den. Batzuk esatu dute, asko da, gehiegi da, eta nik orduan esango nik, eta zer dago soberan orduan zure ustez. Zuk igual hau kenduko zenuke, baina besteak beste hori kenduko luke.
Orduan, bakoitzak bere gogoko zerbait aurkitzeko, bere gustuko zerbait aurkitzeko, ugaritasuna ez da txarra, berez. Hala ere nik uste eduki behar dugula, irizpide bat, gutxieneko kalitate bat exigitu behar dugula, eskatu behar dugula, zeren, eta batzutan gertatzen zaigu adibidez, iparraldeko kulturarekin ez hainbeste bertsotan eta ez da ere musikan, baina bai literaturan, iparraldekoan nahiko lan badute bere egoerarekin, eta orduan ez diegu exigentzia hundirik eskatuko, eta orduan, maiatzeko liburuei inork ez die kritika txarrik egingo, eta honik ere ez, nahiko lan badute hor. Eta orduan badago alako zerbait, erdi penaz, erdi errukiz, erdi elkartasunez, alako gurasokeria moduko bat dugula, esako nuke batzutan. Beraz, hasi beharko dugu ere, serio edo zorrotzago edo hitz egiten. Galdera bat zurekin, Maialen, ez dakit zuen disiplinak, zuen arteak elikatzeko edo beti berbait dituzue ideia berriak, konzeptu berriak, hitz berriak edo zera gainera laster txapelketa dator, eta horre pentsatzen dut, motorrak berotzen edo pentsaketetan edo gogoetak egiten ari zaretela. Handik ere elikatzen alda zure artea edo zuk egiten duzuna? Dudarik gabe bai, ez? Ez modu fortzatu batean, ez modu behartu batean, nik uste azkenean elikatu denak egin zaitzakela. Lehen esan dedan bezala, hizkuntza aldetik oso aberasgarria da, oso interesgarria da oroa guretzat euskalkien mundu hori eta euskalkien aberastasun hori, eta gero hortik aurrera, bai doinutegi aldetik, edo bai errealitate sozialaren aldetik, noski aberastu zaitzakela horrek beste edozerk aberazten zaituen bezala, beste edozein eremuk edo noski horrek ez du esan nahi iparraldeko edo Siberuko hitzak estudiatzen eta gure bersokeran txertatzen saiatuko geanik, ez? Gure euskera batu eta noranahiko ezaugarrietako bat da, sinisgarria izatea eta naturala, ez da. Noski, euskalkiak ere ez dira gaur egun itxiak, bai telebistan eta bai bestelako esparru, kultur esparruetan eta emana badukagu iparraldeko, hegoaldeko, hango eta hemengo jendeakin, eta iparraldeko hitzak kasi modu natural batean ere integratu ditugu gure bizitzan, ez bersotan bakarrik, gure bizitzan zorionez, ez da. Baina, bai, naturala denean nik hori nire momentu batzutan egia da Xabierrak esaten zuena esi bat, ukaezina, psikologikoa batez ere badagoela, behar bada kultur munduan gabiltzan ontzat edo behar bada gutxiago, nik suertez sentitzen dut, suerte handia izan dedala iparraldea ezagutzekoa, bersolaritzari esker, gonbidatu nautelako ara kantatzera, eta horren arira ezagutu ahal izan dedalako hango realidade desberdinak, hangoak, Nafarrokoak, Bizkaikoak, Arabakoak, toki guztitakoak. Eta hori, esi bat egonik ere bada gure parte, hori nik nere sentitzen dut. Beste kontu balditzake, ia hegoaldean oroa, edo Gipuzkoan nahi baldin bada, nola sentitzen den, edo euskaldungoak modu zabalagoa baten hartutan nola sentitzen duen hegoaldeko euskaldungoak iparralde hori ezagutzen duen ala ez. Nik uste zentzu batean privilegiatuak ere bagerala, eman hori nahiko modu naturalean egin ahal izan degulako, ez da. Egia da hemen plaza guziak ere desberdinak direla, herri txiki bat edo hiri handi bat aste nagusian edo, baina han baduzun oroitzapen honik, plaza batera ez dakit saran elgarri ikusi izan dugu, beste toki batzutan ere egon zara Baionako Euskal Museoan, izan duzu olako, ez dakit, harreman hona edo harrituta zentzu honean edo txarrean edo... Bai. Zorionez saio dexente egin ditugu iparraldean eta lehen ez esan, baina nire lehenengotako saiotako bat, Hendaian Beltzenian izan zen, ez? Eta, ezagit oso ume arteko saio bat, eta oso modu naturalean. Ura baino bereziagoa izan da, guain berriki, adibidez, Mauleko festetan kantatu izana, ez da? Lehenengo aldia nuen, Siberuan kantatzen nuena, ez beste behin Urdinarren kantatuan nintzen, lehenengo aldia zen Mauleko festetan bertso saioa antolatzen zena. Eta
hori berezia izan zen, ez? Eta Mauleko festak ziren ikusi eta han atzeko plaza batean 300 lagun bildu izana, benetan gauza ederra izan zen, ez da? Gure bertso bizitzako, mugarri txikietako bat, ez da? Eta gero egia da, olako saioetan beti badaukagula barne gerra hori, ez da? Lehen esan dedana, bereziki Siberuan edo Maulen ez gertatu litekeena euskalkiaren kontua eta mundu erreferentzialarena, ez da? Beti bertsoa pentsatzea askotan gutxienekoa da. Bertsoa pentsatu behar da eta bertsoarekin batera kalkulatu, hola esan da ulertuko den, jasoko den umore mota hori, hitz hau ezagizer. Orduan, bestelako lanak ere eskatzen ditu, ezta? Baina, hori da gure egiteko eta gure suertea, ezta? Ari ginen hitz egiten bertsolaritza, bertsoak, literatura edo musika elikatzea handik, ez dakitzuk, Mikel, ze topatu duzu han edo orain ere ari zarenean, sorkuntzak egiten, kantu berriak, musika berriak, ze topatu izan duzu han? Bai, guretzat klabe izan da, ez? Gure sorkuntzarako iparraldetik zetorren guztia, ez? Euskal kantagintzaren esparru hortan, erabat klabeak izan diren kantariak, taldeak, joerak, estiloak, baita Frantziatik datozenak ere, iparraldetik pasatuz, ez? Brassens adibidez, edo guretzat oso garrantzitsuak izan direnak, ez? Eta zuk aipatu duzu lehen anekdota hori, ez, kupoena edo horrez, iparraldeko irratietan, euskal kantariena, eta pentsa dazu nola horrez, zera hortan, nas guzi hortan, siberutar batek, 80. hamarkadaren hasieran, lortu zuen Madrideko 40 principaleseko lehen zerrendatan egotea euskaraz kantatzen, ez? Ze nahasmen dagoen baita espainolentzat eta frantsesentzat ere, ez? Guk balio dugu konputatzeko frantsesentzat frantzes kantari bezala, eta espainolentzat 40 principalesen barruan siberutar batek balio du lehen postutan egoteko euskaraz kantatzen, ez? Hor, kantagintzaren bidez iaia gu frantsesak bihurtu gaitezke eta iparraldekoak espainolak, ez? Hor, alako zera batean, ez? Hori guztia, horrek benetan erakusten du nola bai bat garen, ez? Behintzat kantagintzaren mundutik begiratuta eta iaia, ez? Iparraldeko hegoaldeko homologatu gaitezken, ez? Euskal kantari bezala eta guztiaren batasun moduan, ez? Baina gertatzen dira kontrakoak ere, ez? Ez da dena inpolita eta adibidez da jartzearren, ez? Patxi Saiz kantaria. Hemen hegoaldean, baino askozaz ere ezagunagoa da iparraldean. Kuriosoa da, nola hola gertatzen den, ez? Eta hor bai ikusten da muga, ez? Patxi Saiz kantariak hegoaldean izan du bere ibilbidea eta bere bilakaera, eta iparraldean daukan itzala, bere kantuen ezagutza, kantaldiak ere, askozaz gehiago dira, bera Getarian, hegoaldeko, hemen Gipuzkoako Getarian jaiotakoa izan da, ez? Orduan egia da, ez? Bai, danok homologatzen gaitula eta danok tribu berekoa garela eta danok zera bat garela, baino egia da baita ere muga bat badagoela, eta askotan gustoak, informazioak, zabalkundea, askotan desberdina dela eta badugula ere hor asko egiteko, ez? Lehen Xabier aipatu duzu, hemendik anai handiak nekez kritikatu dezakela anai txikiagoak balin bagara edo, baina iratze derrek arrantzuen denboran, ez dakit orain zuzen bertsua edo olerkia zen edo, Donibane Loizunetik ari zen, hangoek izango balute guk dugun neurria eta guk aldiz izango bagenu haiek duten sua. Zuek bat egiten duzu, erranaldi horrekin, edo zautzen baititu zuela bi aldeak, desberdintasun pixka bat ere bada, guk zer, zu gehiago eta zuek neurri gehiago? Ez dakit, hitz politiak dira, ez da iratzederrenak. Iratzederrek baita ere, Fraide sartu zelarik esaten zuen, euskera salbatuko zala zeruan, denok paradisuan denak eskuaraz mintzatuko ginela, ez da.
Eta orduan poeten eta mistikoen hitzak neurri sartu behar dira. Ez dakit zer daukagun batzuk bestei irakasteko, baina nik uste betira ona izango dela hartu emana zenbat eta handiago izan orduan eta hobe modu naturalean. Nik izan dut azken urteetan sorte handia, gaur egungo iparraldeko antzerkilariekin eta hegoaldekoekin eta batera aritzekoa, ezta? Adibidez, oroitzen naiz, zu senperetarra zara. Senpereko Larraldea etxean, egon nintzela Ander Lipus aktorearekin eta Manes Fuchs kasu hartan aktore ere badara, baina hor zuzendaria zen, eta nire obra baten berrirakurtzen, berridazten eta berritzen. Eta berriki beste lan batekin gabiltza lanean, eta bai espeletan, eta bai luuson, ezta? Orduan, niretzat, benetan, esperientzia aberasgarria da, eta nahi nuke, ez dakit, hegoaldekoak gehiago mugitzea iparraldera, ez bakarrik Hondartzara, Hendaian, edo erosketak egitea BAB inguruan, baizik eta bertako festetan, kultura ekitaldietan, eta modu naturalean integratzea, eta iparraldetik asko etortzen dira Donostiara, sagardotegietara, larun batetan erosketak egitera, hainbat dendetan, eta bar. Orduan, harreman komertzial horretaz gain, harreman nola esko nuke, bikote gehiago sortuko balira, batzuen eta besteen artean, eta beti ere aberasgarri izango da alde askotatik, bai herri bezala, eta bai personalki ere, seguru askoen ematen eta ekartzen digula harreman berri horri. Bueno, horretarako aeka edo korrika dago, zentzea matrimonian da gehiago, adibide bat baino gehiago bada, eta gaur bertze bat eta ezagutu dut gaur, beraz, korrikak euskara sustatzeaz gain, egun batez omenaldiak indarko zaio, ere, holako, hori, batzearen aldeko lana baita ere, bertze, zu gehiago, neurri gehiago, ez dakit, Mikel, Maialen? Nik oroa esango nuke, Xabiak aipatu du lehen, eta hegoaldetik gure ego zentrismotik atxekin eta atxegabe, gurasokeriaz begiratzen degula iparraldea, ez? Paternalismoz begiratzen degula eta euskararen munduak edo euskal kulturaren munduak juzgatzen dulako zilborra hemen dagola, ez? Eta han dagoela, mundu mitiko, idiliko eta epiko bat, ezta? Kasi iragana dana, baina nahi deguna bizirik mantendu dedila, ego guziak behar dutelako bere iparra, eta guk handaukagu gure poesiaren mundua eta gure nostalgiaren mundua, ez? Eta orduan, estereotipotik hain ez noski, eta topikotik, baina hegoaldeak oroa pixka bat badaukala haundiaren, gurasoaren tratamentu hori iparraldearekiko. Eta, iparraldeak ere badaukala, esango nuke, errezelo bat hegoaldearekiko, hain zuzen horregatik, ezta? Hemen, gu salbatzera datozten hegoaldeko euskaldun puru hauek, ezta? Nik uste, iparraldeak oroa, hola esan baldin baditeke neko itxusia hola itzitea, iparraldeak, baina, sentitzen duela errezelo hori, eta afirmatzen duela bere burua, ez dugu besteen salbamenturik behar, ez da, guk egingo dugu gurea, eta noski iparraldean ekimen interesgarri eta jende interesgarri, moado bat ari da, ez da. Seguru asko eta asko hegoaldean ezagunak ez dianak, eta hori da kontua, harremana, ez da, harremana eta elkarren ezagutza, ez, eta orduan horrek hausten ditu topiko horiek gurasokeriak eta errezeloak, ez. Ezagutzeak, ez topikotik hitzeiteak, baizik ezagutzeak zer dabilean, ze jende ari den mugitzen, ze jende interesgarria, ez poesia eta mito eta nostalgia munduan, baizik rokean, antzerkian, musika esperimentalean, bertsolaritzan, oso gaurko gaietan noski. Eta iparraldeak ere ezagutu dezan hegoaldea eta harreman horrek sendotzen du azkenean, eta bihurtzen du herri bat erreal, ez? Eta ez estereotipoetatik eta aritzeak, ez? Lehen esan dedan bezala, objektu isolatu eta arrotz bati buruz ari bagina bezala, ez da? Ezagutzan eta harreman horretan dago nik uste gakoa. Zurekin bat nator guztian, baina hala ere, esango nuke, bai tokatzen zaigula guri laguntzea.
salbatzaile izan Hori gabe. ukatu gabe. Esan nahi Mhm. Batek begiratzen baldin badu zein izan den iparraldearen historia soziolinguistikoa, 20. mendearen erdialdean hasten da hizkuntza transmisioaren gainbehera bat, baina izugarrizkoa. Eta belaunaldi batean, pasatu zen, ume guztiek euskeraz jakitetik, urrengoan umeen erdiek bakarrik jakitera, eta handik gutxira, eta handik urrengo belaunaldian bakarrik 120 jakitera, ezta? Barnealdean eta olako, eta Zuberoan eta Baxenabarren eta Lapurdi barnealdean izan da gainbehera izugarrizkoa, eta batek pentsatu zezakeen momentu batean, eta nik nik entzuna nion norbaiti esaten, guk ikusiko dugu iparraldean euskera hiltzen. Nik momentu honetan ez naiz hain ezkorra. Ikusten dut gainbehera hori egiazkoa izan dela, baina neurri baten gainbehera gelditu dela, eta gelditzen direnak gaur egun euskaldun direnak askoz ere kontzientzia handiagoa eta argiagoa dute, ezta? Eta badakite euskaldun dira eta nahi dute euskaldun izan eta iraun, ezta? Baina, esan dut, askoz tresna gutxiago dituzte. Eta tresna esaten dudanean, batez ere esan dut, baliabide publikoak eta administrazioaren laguntzak eta txikiagoak dira guk ditugunak baino. Orduan, nik uste dut, gurasokeriarik gabe, galdetuz eta errespetatuz eta iritzia eskatuz, tokatzen zaigula laguntzea. Laguntzea modu askotan. Batez ere joan etorria lagunduz. Hau da, hango artisten diskoak erosiz, hango idazlen liburuak irakurriz, hango artistak gonbidatuz ona etorri daitezen, gu ere mugitu zaldugunean, baina nik uste badugula ardura bat, hobeto xeago gaudelako, eta baina benetan ahalegin egin behar dugula, zen han gauzak ondo ez baldin badoaz, ezin dugu esan, hor konpon, nik uste guri tokatzen zaigula eta guri min emango ligukela gauzak han okerrera joateak, eta aldiz poza gora baldin badoaz. Fizikoki esan da, ere, bereziki Gipuzkoan ez, eta esaten dugu ez, hegoaldekoen egozentrismo hori, askotan gipuztentrismo ere bada ez, Gipuzkoa, dago alde batetik itsasoa du, baina bestetik babestuta dago. Hegoaldetik, ekialdetik eta mendebaldetik babestuta ez, beste probintzia daude eta hor, halako beti izan dugu babes bat, eta hortik abiatuta, eta hori ez, kritika erabat ados nago biek esandakoekin, ez da, niri bederen askozaz gehiago interesatzen zait, ez dakit, xiberutar ondo pronunziatzen kantuetan ongi leku egokian esaten baino, gehiago interesatzen zait ezagutzea, xiberuan nork kantatzen duen, zertan ari diren, ze sortzen ari den, ze movida dauden, eta bertara kantatzea joateaz gain, hori ez, ona etortzen direnean, jarraitu eta ekarrarazi eta elkarrekin gauzak egin, eta hortan dago gure aportazioa. Maialenek esan duenaren bidetik, hemen jendeari galdetuko genio, iparraldeko zer kantari ezagutzen dituzu? Eta teako litzake berriz, Niko Etxart, Errobi, Marti Korena, hau da, nolabaiteko garai batekoak eta kantu tradizionala egin dutenak, eta gaur, talde moderno asko daude oso interesgarriak. Zer noski, hango gazteak ez dira bizi, ez dakitze garaiko kantore xaharrak eta beste, hau da, entzuten dute munduko musikak eta... Talde gazteak eta kantari gazteak eta kantu txapelketan jende pila bat kantuan eta diskoak egiten eta etxart esan duzu eta etxart aizpak, gaztetxoak eta bat eta bestea eta asko, ez? Hori duari gabe eta... aste honek ere egiten du lan hori, ez? Hilabete honek, ez? Astero egiten diren ekintza horiek, eta... Bada beste, urtero, zenbat urte dira, 12 egiten dela iparraldea bertan, Koldo Mitxelenan, hilabete honetan, eta bada beste antzeko bat, antzekoa ez, desberdina da, baina iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanak lantzeko, eta da seguran egiten dutena. Iparra egoa, segurako aste hori, eta han beti pasatzen dira bertsolariak, kantariak, bertako egoera sozioekonomikoaren berri edo politikaren berri ematen duten izlariak, eta...
Elkarlanean da, seguraski giltza. Gogoan dut amaren alabak Siberuko taldea Orekate isa taldearekin ibili zen ostoak ematen eta bide bat bezala zabaldu dute hemen, orain bakarrik ari dira, eta ea talde honek segitzen duen, bertze adibidea Kalakan hirukotearena da, orain arte ateak etxiak zituen hemen, baina munduaren itzulia egin dute Madonarekin, eta orain Donostian eta Donostian egon dira. Sarrerak agortuta, eta bai. Bai, hola da. Bai, hori modu naturalean izaten da. Ni orain ze esango dizut, urte eta erdi inguru, aire aizpekin kantatu nituen hainbat kantu, erramunekin baten eta bestean nabil erabat, ez? Eta hori da bidea, ez? Baina modu naturalean, ez? Hola Iri ez dik Madonak deitu. Madonak ez dik deitu orain dik. Sagarra jotzeko. Gero bada, bakatu, elkar ezagutzari buruz, norbeak bere ekimenez ezagutu dezake, eta guk lehen esan den bezala, suertea izan dugu, iparraldea eta Euskal Herriko txoko gehienak ezagutzekoa, eta oso lurralde eta oso egoera linguistiko eta soziologiko desberdinak ezagutzekoa. Baina, gai aldatzea litzake, baina holaxe... Nik uste gure komunikabidei ere badago kiela dudari gabe elkar ezagutza hori erreztea, ezta? Eta oroa esango nuke ez dutela funtzio hori oso ondo betetzen salbuespenak salbu, ezta? Akaso berria egunkariak uste eta berezia jartzen diola hori, eta oraindik esate bateako hegoaldean orain dela gutxi arte harritzen ginela kiroletako lehenengo horritan rugbia aurkitzen genuenean, ez? Distorsio bat suposatzen zuen hemengo importantziaren eskalan, ez? Baina, osotasunaren irudia emango duten komunikabideak ere edo beharko genituzke, ezta? Eta komunikabideek ere balandu beharko lukete harreman hori eta ezagutza hori Kalakan ezagutu izan dedin, edo Michele Txekoparnordan jakin dedin hegoaldean, edo amaren alabak, edo Beñataxiari, edo berrentzait Maibeenart, edo dana alakoa. Eta gauza bera kontrako norabidean. Behar bada beti izaten da, iparraldean hegoaldea gehiago ezagutzen dela, hegoaldean iparraldea baino, ezta? Esan nahi nuen, Euskal eta Euskarazko komunikabideak badukatela ardura handi bat behar bada gehienek bintzat oso ondo betetzen ez zutena. Ulertuta, beraz nagusia igutuna emango diegu, eta ea kaso pixkat egiten diguten guri, edo zuri gehiago. Aipatu duzu, Xabier, gaur egun ezarela hain ezkor, baina arazoa ala ere hortxe dugu, eta garbi, Ametsazta Juzek aipatu du aste honetan Euskadi Irratian, arazoa dugu kantitatez eta kalitatez, ere? Hor... Tokatzen zait hitz egitea, baina ez dakit zer esan ala delako. Hau da, Ametsartza Juzek egin zuen hitzaldia sinatu beharko balitzazpien, baina sinatuko nuke Goiti bera bat mentorrelako berak esanarekin. Eta ez dakit zer erantzi. Bai, kalitatea hegoaldean bezala, iparraldean bezala hegoaldean ere, Euskararen maila, mailari dagokionez eta kalitateari buruz, nik uste dut hori ni erabat ados, nik ere sinatzen dut eta gehitzen diot hegoaldean ere ez gabiltzala hain urrun, maila hortan, ez? Baiz, horretan behar badazu zara gutxien galtetua, ze musika euskaraz ez bada ulertzen ere segitu daiteke, jarrai daiteke, bertso saio bat zailago eta liburu bat irakurri. Ez bada itzultzen, bai, egia da, hortan errezena dela eta gu gainera bersolariak aldiro improvisatzen dute eta hori ez, badaukate arazo hori ez. Gure arazo bakarra izan daiteke, gure kantuen tartean esaten ditugun gauzak hobeto ulertuko diren edo ez, hemen edoan ez. Baina kantua finkatua izaten da normalean ez, eta kantua ondo pasatzen da, baita guri gertatzen zaigu, egin ditugu azken nik uste 4 urtean egin dugu Udan eta Donibane Loitzunen kantaldia Elizan, eta ara gerturatzen da oso jende frantsesa, ez? Oporretan dena eta hola, ez? Eta
esango nuke, hango jendearen 50% ezakila euskeraz, ez? Gerturatzen dena, ez baldin bada 70%, eta ongi pasatzen da. Kantua delako, eta pixka bat, hala da, ez? Horrek xamurtzen du, erresten du, eta guretzat hori bai da bentaja handi bat. Afganistangoak bazinete ere berdintxo. Berdin. Bueno, esango nuke, Batzuentzat, oporretara tozenak etortzen dira pixkat, ez? Txuri berde eta gorriaren bila ere pixka bat, ez? Gehiago. Bai, eta Donio Elutzena, noski erosten dute lenjegi bask. Bai, eta hori da, la force, ez? Pixka bat, ez? Bai, hori guretzat bai da erresagoa, kantuak xamurtzen du edo erresten du edo...